Ondo. Zerbait inezu berezie? Bai, Luziatan ni, Ormaiztiko zubi eta Ormaiztiko kulturai buruz bideoak grabatzen ongea. Ai, erakutsi ikezue? Bai, ointxe. Bueno, Ormaiztegi Goierrin dago kokauta, Gipuzkoan, 1300 biztanle ditu eta Beasain eta Zumarran artean dago. Ormaiztegi bi leku aipagarri ditu, hemen garen Zubin, Ifeldorreko ikasle batekin zola eta Zumalakarregi museoa. Ormaiztiko zubiek gerra zibilen eraiki izan, Ormaiztiko herritarren bidez. Eta, zubi honek oso histori garrantzitsu dauke Ormaiztiko biztanlentzat. Ze zubi hontatio Franco eta bere taldek nahi pausa, esplosibokin, bombakin eta armakin, jumartzan tokia jendea hiltzeko. Eta Ormaiztiko herritarrak Tomas Zumalakarregi karlista buruzagi erabaki zuten zubi hau moztea. Hanko aldetio moztea, Franco eta bere taldeak ezingo zuen pasa. Tomasen erabaki honek bizi asko salbau zituen, eta Ormaiztiko herritarrentzat Tomas Zumalakarregi oso importantea da, ze Ormaiztiko bizi batzuk baita salbau zituen. Zubi hau gaur egun ez da pasatzen treni, baita ondoko zubitio, baita Ormaiztiko herritarrak eraiki zutela. Eta, hain zubi hontan ikusten danez metalez inda daudenak, eta ondokoa hormigonez. Ormaiztiko zubiak nolako jolasa, begira egoten naizta enaiz kapaza, zer egin zuten ulertzen ez dago erraza, lehenengo zubia eginta azpitik pasa. Museo ezaguna, degu Ormaiztegi, historian barrena, segi eta segi. Ez dira ez izango olako gehiegi, erakutsi asmotan hainbeste jenderi, nola bizi izan Tomas Zumalakarregi. Jo, ez bideo polike? Ni baitain eta Gabiriko abaiku baina erakuste izuet. Bale. Gabiri, Gipuzkoan kokauta. Herri txiki bada 500 biztanle ingurukoa. Hortaz, herri lasaia da. Gertun, herri asko ditu, Beasain, Zumarra, Ormaizti, Ordizi, Legazpi, Mutillo. Herri honi buruz esaera zar badau. Gabiri leku guztietatik agiri, esaten da. Ze inguruko herri gehienetatik Gabiri ikusiek ez. Bertan, erreka bat jaiotzen da. Ez talde izeneko. Itxaso mailetik 400 metrota dago Gabiri. Herri hontan, baserritar ugari dago, eta hortaz animali dexenteare. Gabiriko etxe gehienak txaletak edo baserri die, ez da pixuik. Badare etxe batzuk bi bizitzetakok, baina pixuik ez dago. Herri hontan eskola bat dago, Balentzategi herri eskola, eta eskola txikia da. Kultura mailan gure herrin oso garrantzitsu die osinale sariketa eta goruntz.
Eta oin esplikauko izkizuet. Goruntz Gabiriko taldea da. Bertan, Gabiriko, Ezke Itsasoko eta Ormaiztiko jendea da bildantzan. Orain dela 45 urte sortu zen talde hau. Hain zuzene, 1971an. Ensaio egiteko, larunbat arratsaldetan elkartzea Gabiriko plazan, herriri kolorea emanez. Hemen dezue, bertako dantzaria dan Aratzi Gartzabalekindako bertso bat. Dantzari baten fazeta ere askok daukagu gordea. Naizta hizketan izango degun askoz aldarte hobea. Zapatua txaldez nola egoten dan dantzari plaza aldea. Dantza taldeak eman izan dio herriari kolorea. Zer da Osinalde txapelketa? Osinalde txapelketa, orain dela 45 urte Gabirik sortu zen bertsolari gazten sariketa bat. Hasieran finala bakarrik izaten zen, saio bakarra, 6 bertsolarikin, baina gero eskualde osoa goierrira zabaldu zen, orain dela ez dakit zenbat urte izango dien, 25 bat, ez dakit nago ziur, eta orain egiten da, Aztiri, Ordizi eta Zaldibin, eta horietako saio bakoitzetik bina pasatzen die, eta finala jokatzen da. Eta nik uste dut Gabirintzako erreferente badala Osinalde sariketa, eta bertsolari mundun edo nik uste dut oraindik badaukela pixu eta oraindik urte askon izango dola. Bertsolarien artean txapelketa garrantzitsua da? Txapelketa garrantzitsua da, nik uste dut ala ikusita daola. Izan die saiakerak txapelketa pixkat atzea uzteko, edo nik ez da nola esan, baina nik uste dut oraindik garrantzitsua dela, eta plazan dabilen jendeak kantun asko dabilen jendea txapelketatik juten dela, eta hor, nahi edo ez txapelketan egin behar dela zer. Bertsolari gazte edo berri bultzada emateko aproposa dela uste duzu? Bai, dudaipe azken finean bertsolari gazte batek ez dauzke plaza asko eta nunbait irten nahi baldin badu aukera hori da, ze azkenen txapelketa batea Osinalderako adibidez ez Osinaldetik deitu egiten dizute kantatzeko, baino Gipuzkoako txapelketa batera zuk ematen duzu izena eta azken finean bazure bertson moldea ikusteko bada aukera bat. Eta nik uste ezagutzeko jendeak eta txapelketa zelako iztaola. Botako diguzu Osinalde sariketari buruzko bertso bat? 55 urte ditu aurten, guztiak ondo beteta. Aurrera ere egin behar du, ondo egin hausnarketa. Gabiri horren altu utzi du, taltu egitarteka. Gure herriaren referente da, Osinalde sariketa. Bai, oso politia bai, Gabirikoa. Me gustau zait. Ordenandoren ikusiet, Gipuzko, Bizkaia eta Araban artean daula lehiaketa bat, euskal kulturei buruz, tanto presentau bideo hauek. Oso ideia ona. Goazen bialtzea. Bai, Agur, bihar arte.